Arantxa Gaiastegi, ongit horri. Eskerrik asko. Bueno, futbolaren munduan Gaiastegi Perez bezala ezagunagoa, ezta? Bai, orain bai. Segaitik hori, beti egin jat oso kuriosoa. Segaitik bi abizenak erabiltze hori epailekin? Bueno, orain dela gutxi jakin nuen, dirudiez bai, lehen bakarrik lehenengo abizenagatik ezagutzen ziguten epailei, baina epaile bat Franco zen. Eta partidu batean, zehoz ere egin zuen edo, eta, ez dakit, jarri zuten portadan en plan, Franco la lia. Eta orduan, izan zen pizka bat en plan, igual hobeto bi abizenak jarri, eta orduan, egun horretik aurrera ja, bi abizenak erabiltzen dira. Eta hori reala da? Historia hori reala da? Bai, reala da, bilatu nahi bat ezo, bai, reala da. Ona. Vale. Bueno, epaile batek, zelan bizi du, ze sentitzen du duela egun batzuk, oindala aste batzuk, jakin genuenean zure kolega batek, beste epaile batek, erabaki duela futbola ustea, partidu baten entzun dituen astakerien gaitik, bere kotxean kalteak egin dizkiotelako, hori zelan eroaten da? Penagaz, egia esan da. Azken finean beti gara, ez dakite, figura txar bat. Jokalari batek gol oso argi bat, fakatzen baldin badau ez da ezer gertatzen. Baina epaile batek penalti bat pitatzen ez badu, ja, hori, marikon, hijo puta, horrelako gauzak beti, esaten dizkigute, ez? Azken finean, pena ematen dizu, zure, ez diote ezagutzen, baina da, zure lankidea da, eta nik sorte izan dut, eta inoiz ez dut horrelako horik bizi, baina beste lagun batek bai bizitza bada penagarria, esan da. Uste dozu, zuk ez dozu bizi izan, baina emakume epaile izatea zentzu horretan astakeriak esaten dituztenentzako are gehiago dala, okerragoa dala, edo astakeri horrek esaten dituenanentzat berdin da bat edo beste izan? Berdin da. Igual gaur egun berdintasunarekin eta igual lotxa edo beldur gehiago ematen die gauz horiek esatea. Lehen osoikoa zen entzutea beta fregar, beta la cocina, baina oin ja ere emakume gehiago joaten dira partiduak ikustea. Orduan gizon batek horrelakoak esatea, bere emakumea alboa egonda ez, da pizka bat zailagoa entzutea bai. Orduan behintzat horretan apur bat egin da horrela. Bai, hori da, apur bat bai. Baina, bueno. Eta zuk adibidez, epaile lanak egiten dozuz, zuzentzen dozuz emakumezkoen partia, baina gizonezkoenak be bai. Eurekin tratua, edo hobeto esan da, eurena zuekin, berdina da emakumeena eta gizonena, edo? Ez. Nire ustez emakumeak txarrago portatzen dira gurekin, gizonak baino. Bai? Bai. Arrazoi bera gaitik? Uste dut dela konfiantzagatik. Igual, gizonak normalean joaten dira, en plan, ez dakit, kreidoz edo, ez, itxuragatik igual, altuagoak dira, indartsuagoak, orduan igual neskak ere, pizka bat koibitzen dira edo, baina neskeekin igual jarrera txarrago daukate. Eta orduan, zuk esan duzu lehen, beti dago jomugan, epailearen figura, arbitroaren figura, ez dauka salerik. Talde bateko saleak daude, bestekoak saleak daude, baina epaileak azkenean bere lagunak eta bere familia, ez? Eta ja, bai, eta ja. Eta orduan, zer erakartzen zaituzu arbitro izateko? Ez dakit. Hasi nintzen futbola beste ikuspegi batekin ikusteko. Eta uste dut lortu dudala, eta niri beti gustatu zaite gauzak ondo egitea edo ahalik edo beren egiten. Eta uste dut, azkenean, epaile modura egoten naizenean, filosofia edo pentsaera hori lortzen ari naizela. Ez dakit, beti jokalari bezala nengoenan, pero como no lo ha visto? Eta orain pertsona hori naiz, en plan, como no lo he visto, en plan, oso argia izan da, eta gero etxera soaz, telebistan ikusten zara berri eta esan duzu, bai, oso argia zen, ez? Ze behar da? Ze ezaugarri behar ditu epaile batek? Personalitatea hori seguru. Bai, konfiantza. Lehen esan duguna bezalako egoerak bestela nola eraman, ez? Nola kudeatu bestela? Gero ere konfiantza asko izan behar dugu. Ere pizka bat askartasuna.
ez? En plan, jokalari batek esaten badizu, en plan, ez hori ez da. Pizka bat, irten bideak askar bilatu behar ditugu, ez dela kaos bat izan daiteke partidua gero. Eta gero fizikoki ondo egotea. Jokalariekin asko hitz egiteko azara zu? Edo beto distantziak? Ez. Gustatzen zait, gainera. Beraiekin hitz egitea, ez dakit. Igual, pertsona bezala ikusteko, ez epaile modua ikusteko. Ze beti da, ez gaude maila berdinean, argi dago. Ez baina, nire intentzioa beti da, pizka bat, desberdintasun handia ez egotea. Bien artean, baina. Eta partidua hasi aurretik eta amaitzen danean, tratu ezberdina da, hor bai izan zaitezkete berdinak edo maila berekoak, edo hor ere mantendu egin behar da? Ez, hasieran zelaira joazen zara, agurtzen diez, dena normal, eta gero bazkenean partiduan nola joan den arabera, beraien jarrera ere txarragoa edo hobeagoa da. Esan dozu, zuk lehen futbolariaren edo jokalariaren ikuspegitik ikusten zenuela epaile baten lana, ezta? Askotan esaten da, jende arbitro lanetan hasten dela futbolari frustratua delako, ez zuelako futbolerako balio eta orduan arbitro sartzen da. Ez da zure kasua orduan? Ez. Egon nintzen 2 urtez jokalaria, entrenatzailea eta epaile modura. Gero ja baltzen zara maila batera, izaten dizutena epailea izan edo futbolaria izan, eta epailearen bidea hartu nueban. Baina nire eskenengo urtea oso ona izan zen, egon nintzen arratian jolasten, 2. mailan, Euskadiko selekzioarekin egon nintzen hori ez da nire... Zein izan zure postua? Laterala, bandatik ibiltzea. Egurra ematekoa? Ez. Jasotzekoa. Jasotzekoa? Bai. Eta protestasko egitekoa? Hasieren bai, gero ja ez. Gero ja ez, baina hasieran bai, oso gainera. Jokalari izateak eta gero entrenatzaile ere izateak laguntzen dizu orain epaile bezala futbola beste modu batera ulertzera edo zelaien gertatzen dena hobeto ulertzeko? Bai, futbola baino gehiago jokalariei ulertzeko. Azken finean etortzen dira beti oso urduri, oso orduan jakin behar duzu nola pultsazioak jeitsi, lasaitu eta gero partidua jarraitzeko. Bestela oso zaila da. Esan duzu, momentu bat iritsi izan, jokalari edo epaile. Bitako batekin geratu behar izan nuena, aukera egin behar izan nuena. Hori noiz izan zen eta zergaitik erabaki behar izan zenuen, zer gertatu zen? Hemen Bizkaiko arbitroen batzordeak esan zidan, lehenengo mailara igotzeko, baina regional modura, mutiletan, ezin dudala fitxa izan, jokalari modura. Orduan, esan zidaten edo epaitu edo jolastu. Aukeratu nuen epaitzea eta, pizkanaka igo naiz mailetan. Igo zara, hau duela zenbat urte izan zen? 2 edo 3. 2 urte. Eta igo zara Iberdrola ligara. Zan nahi dut lehenengo mailara arte. Emakumezkoen futbolean oso igoera azkarra da. Azken finean aurten da 3. urtea. Eta nik hemen 2 daramatzat. Orduan ez da hainen azkarra, ez zeuden epaileak. Orduan errazagoa zen. Egia da azken finean lehenengo urtean jun nintzen, igotzeko, ez nintzen igo, beste 2 kide batzuk igo ziren hemengoak, harreman oso ona daukat beraiekan, eta, zoritxarra, baina, hurrengo urtean jun nintzen, eta orain, hemen nago alberaz, posik. Eta zer behar da, epaile bezala mailatan gore egiteko? Egiten dituzun partiduak ondo egitea, azterketak gainditzea. Zuek armaietan aztertzaile bat daukazue, zuen partiduak ikusten ari dana? Emakumezkoen lehenengo mailan beti, eta gizonezkoetan batzutan. Ez dakizu noiz etorriko diren, zure ikustera. Eta orduan, aztertzaile horren... Nota. Analizia edo nota, eta horretaz aparte, proba fisikoak? Proba fisikoak eta azterketak, teorikoak. Fisikoki adibidez, ze proba mota egin behar dozu ez? Ointxe bertan, eske 2 proba mota ditut. Hemen, gizonetan, esprinak, hori da 2etan, dira 40 metroko 6 sprint. Gero, emakumetan denbora gehiago eskatzen didate gizonetan baino. Eta gero... Izan behar da, denbora batetik bera. Hori da. Eta gero, dekogu hemen Bizkaian interbal bat,
eta Madrilen emakumeen mailan jo-jo. Orduan fizikoki oso prestakuntza ona behar duzue. Bai, noski. Eta horrek esan nahi du dedikazioa handia behar dela. Bai, hori da. Non baiten irakurri dizut, 19 urteen Euskanetik ez dut parranda bat egin. Horrela izaten jarraitzen du edo? A ber, hori zen, egia da parrandatik ez ditudala bota, baina denboraldian zehar. Nire uda da, hori da, oporrak dira. Orduan, nire oporretan, igual, hortik bat, bai bota dut, ez dut gezurrik esango ez, baina hori, denboraldian zehar ez naiz inoiz atera. Eta gero, teknikoki, esan dozu, horre ere azterketa batzu daudela, eta denboraldi hasi aurretik seminario batzuk ere egiten dozu ez da? Madrilen bai. Prestatzeko. Madrilen bai. Ze lantzen da hor edo? Urtero aldaketak daude, arauetan. Bat sartzen da, edo area barruan baloia ukitu alda orain, orduan gauza hori azaltzen dizkigute hobeto. Baina da hori. Gehiago da ere pina egiteko, ez? Azken finean nire lagun batzuk daude, horre, Sevillan, beste batzuk, Barcelona, orduan, seminario horretan ere, pizka bat elkartzeko, beraiekaz ere. Barra zuk aipatu duzu, eta galdetu behar dizu, ze iruditzen zaizu? Onerako etorri da, txarrerako, ondo aplikatzen ari da, lehenengo urtetako aplikazioa ona izan da, zerbait hobetu beharra dago? Nire ustez bai, hobetzeko beti dago, beti. Baina azken finean, daramatzagu bi denboraldi. Barrarekin orduan, denbora bar dugu, baina ikusten dira ja gauzak, ez? Hobekuntzak daude. Azken finean, jokoz kanpoko golak ja kentzen ari dira. Hori da, edo bai edo ez. Ez dau gris jokaldi batzuk, eta gero penaltiena bakoitzaren interpretazioa. Hori da, orduan hori ja da beste gauza bat. Eta zer esango zenioke futbolak grazia galdu duela, esaten duen horri? Lehen pikareska bat zegoela, eta hori ere jokoaren parte zala. Justuagoa da, ez? Lehen beti esaten zen, ez? Eske Real Madrilera, beti erratzen ginela Real Madrid edo Bartzelonaren aldez. Orain ja hori ez dau. Orain, suposatzen da justuagoa dela, ez? Orduan, esatzen dira, edo gauza batetik edo bestela bestetik. Beti egongo dira esatzen direnak, beti. Beti. Lehen esan duzu, lehenengo mailara Iberdrola Ligara iritsi naiz, epaile gehiegi ere zegoelako, eta apur bat zure buruari merituak endu diozu, baina nazioarteko partidoetan ere egon zara, adibidez Bordelen, Frantzia eta Serbiaren arteko baten. Bai, laugarren epaile modura bai. Zelako esperientzia? Izugarrizko. 30.000 ikusle egon ziren, hor zelaian, izugarrizko, gero ere partidua lagundu zuen, ez? Azken finean 6-huts uste dut, 6 bat behatu zinela, baina izugarrizko giro egon zen. Bai. Eta emakumezkoen futbolean bakarrik ez, gizonezkoenetan ere zuzentzen dozuz partiduak, eta uste dut, zeu egon zinela, aurreneko aldiz, 3 epaileak emakumeak izan ziren orezko mailako partidu baten, ez? Lehenengo, bai, orezko mailan ere. Orezko mailan? Bai. Aurreneko aldia izan zen, 3 epaileak, bi marrazainak eta epaile nagusia, emakumezkoak ziren. Bermeoen aurka, bai. Hori zelan bizi izan zenuen? Nitzako izan zen beste partidu bat. Ez gustatzen horrelako gauzak berriak izatea, ez? Azken finean gara, 3 epaile, bai, emakumeak gara, baina 3 epaile gara. Jazta, nitzako izan zen partidu arrun bat gehiago. Bai, azken finean, arroztasunez, eta historia ero egin dut, edo atxetik datozen epaileri bidea zabaltzen ari diet, bai, baina ez dakit. Ez zait gustatzen horrelako gauzak berriak izatea. Zelan izan zen orduan, seguro berezia izan zen partidu bat, zure lehenengo partidua. Bai. Hori zelan gogoratzen dozu, ze talde zuzendu zenituen? Taldeak ez ditut gogoratzen, izan zen Suason, Barakaldo. Benjaminak ziren, ziren oso txikiak. Ume txikiak. Bai, azten zara beti ume txikiekaz. Eta hori izan da, nire gurasoak etorri diren partidu bakarra. Niri ikustera. Nire lehenengo partidua, fin. Baina zeu zer ikusi do entzun zutelako zitzaiena gustatu edo? Ez, igual urduri jartzen direlako edo ez dakit. Baina ez dira berriro zelaira etorri, nirekin. Telebistatik bai, ikusten didate noski.
sofan etxan da, eta ez dira esetazu hartzen ez, baina bai. Zelai batera bai. Adibidez, telebistatik ematen duten partidu batean, beti eduki dut zalantza hori. Lehenengo zatian, jokaldi polemiko bat dago, atxeden aldira zoaz, badakizu, zure jentea ere partidu hori ikusten ari dala. Nire bar, ez? Zure barra. Galdetu egiten duzu, atxeden aldian, edo ez? Normalean, ez. Baina oso argia izan bada, bai. Bai. Baina gero ez naiz, ez naiz, en plan, ez dakit, ez diot buruari buelta gehiagin ematen, Erratu naiz. Orduan, ez dago konpentsatu nahi moduko bat? Ez, ze bestela bitan erratuko nintzen. Batekin nahiko, jazta. Erratu naiz baten, baina bigarren zatia da beste partidu berri bat, eta ondo egiteko pentsaerarekin ateratzen naiz beti. Eta beste kuriosidade bat beti jakin dudana, pinganillotik. Ze asko hitz egiten da, gitxi, ze gauza esaten dira? Epailaen arabera. Niri asko gustatzen zait hitz egitea, beti. Beti, beste batzuei ez. Gustatzen zaie isiltasuna eta gero jokaldia areatara heltzen ari denean edo hor elkarrizketa bat edukitzen. Niri beti gustatzen zait zehozer esatea, pinganillotik. Baina beti gauza teknikoak esan nahi dut. Falta izan da, edo ez, edo jarraitu, edo... Beti nire bestelako komentariorik ez? Bueno, batxutan igual bai. Normalean ez, normalean da bakarrik hori, falta ez, hartu nire bizkarra, kontuz honekin, edo daude bilaria barruan, bultxaka, kontuz, tal. Beti zehozer esaten ari gara. Eta partidu bat zuzendu aurretik, eta esaten dizut adibidez, adibidea jartzearren. Datorren asteburuan, Lesamara zoaz, eta Atletik eta Realaren artekoa. Euren partiduak ikusten dituzu eta aztertu egiten duzu? Emakumezkoetan bai. Bakoitzak ze jarrera daukan edo? Emakumezkoetan bai, ze dekogu plataforma bat edo partiduak hor daude, egota, orduan ikusten dituzu jokaldiak edo jokalariak, hobeto, zein dan gehiago emoten duenak, edo gehiago hitz egiten duenak, horrelako gauzak ere ikasi behar ditugu, gero zure partidua hobeto ateratzeko. Eta horrekin ez da aurreritzi moduko bat sortzen? Esan nahi dut, baldin badakizu batek beti protesta egiten duena, igual ja zure buruak ere badauka aurreritzi bat, hau datorrenean ikusiko du, bere ala moztuko dut kontua. Ez, baina da esateko gehiago ezagutzen zaitut lasaitu. Gero ere izena erabiltzen dugu askotan. Jokalari polemikoei izenagatik deitzen diogu. Bera esan ez ezagutzen dago, esan joe. Eta funtzionatzen du? Batzuekin bai, beste batzuekin ez. Beste batzuk joaten dira hori, bere bolara ez, baina bueno bai. Normalean bai. Garbi dagoena da emakumezkoen futbola boom bat bizitzen ari dela, edo behintzat azkenengo urteetan hazkunde handi bat izaten ari dela. Hori epaileen artean ere gertatzen ari da, edo kontagiatzen ari da? Hombre, orain guri ere gure esfortzu maila handiago izan behar da. Ez, azken finean, taldeek dirua sartzen ari dira, eta orduan gure lana ere asko sobeago izan behar da, orain. Gure exigentzia maila, proba fisikoetan ere askoz gehiago eskatzen digute, zergatik, orain jokalariak ja profesionalak dira. Ikusten badiezu, daude finfinak, askarrak dira, teknikagoak, orduan gu txarto baldin bagaude, ez gara jokaldi horietara helduko. Eta profesionaltasun hori gero zuen lan baldintzekin bat dator? Jokalariek adibidez lan hitzarmen bat lortu dutelako, horri bilidera denbora askotan negoziatzen eta bar, zuen baldintzak ere zuen exigentziarekin bat datoz? Bueno, gaur egun gure exigentzia da asteburu batekoa, ez? Orduan hemen bi partidu izan ordez, daukat bat, Huelvan. Bueno. Momentuz, adibidez, nire kasuan unibertsitatean nau, orduan ez zait zaila iduritzen bi gauzak aldi beran egitea. Beste batzuk bai lanetan dauz, orduan egun librak eskatu behar dituzte eta horrelakoak, baina bueno, hori ja, denborarekin igual zehozer hobetuko dugu. Eta kopuru aldetik, lehen esan duzu, ni hasi nintzenean oso gutxi ginen, eta bueno, beharra zegoen. Orain ikusten da azpitik beti jente gehiago datorrela? Bai.
Ni epaile moduan hasi nintzenean uste dut geundela 15 neska, hemen Bizkai mailan. Orain ja uste dut gaudela 38 edo. Eta ze falta zaio emakumen arbitraiari? Ba ez dakit. Ez dakit, igual fizikoki hobeto egotea. Eskin finean da gure desberdintasun gorena, ez? Gizonezkoekin konparatzen baldin bagara, gizonak beti daude hobeto fizikoki emakumeak baino. Baina, bueno, entrenamenduekin nire ustez hobetu dezakegu, asko. Baina hori, entrenatu behar da. Arantza Gaiastegi epaileaz aparte, ze gehiago da? Esan diazu adibidez, unibertsitateko ikaslea, ze ari zara egiten? Jarduera fisiko eta kirol zientzia gehi lehen hezkuntza ikasten. Kirolarekin lotuta. Bai, dena. Eta ze beste afizio, ez dakit, adibidez, lehen Huelva aipatu duzu. Huelvarako bidaia horretara zer eramaten duzu, ze gustatzen zaizu egitea burua deskonektatzeko edo konzentratzeko? Ez, azken finean bidai horiek dira oso motzak. Da hegazkina hartu, hotelera joan, lo egin, partido egin eta buelta. Ez dekozu denborarik hor deskonektatzeko. Edo, baina nire adibidez asko gustatzen zait mendira joatea, nire lagunekin egotea batez ere. Azken finean, asteburuetan ez nau. Orduan igual, astelen batean joaten naiz beraiekin zer hartzera, edo oso hurbila naiz. Eta nire familiarekin, lagunekin egotea asko gustatzen zait. Eta justu partidu aurreko ordu horretan edo 2 ordu lehenago, zerbait, ritualen bat, edo zelairatera aurretik, edo zerbait? Ez, mania bat daukat da beti txistua kamisetaren kolorekoa izan behar dela. Kamiseta horia baldin bada, txistuare horia izan behar dela. Bale, horregaitik lehen ikusi dugu. Txistu joko bat daukazula. Hori da. Bale. Baina beltzez noanean da edo arrosa edo grisa. Beltza ez? Inoiz ez? Ez dut gustoko. Txistu beltza. Beste gabe, ez duzulako gustoko edo zerbait daitik? Ez dakit. Dena beltzez joatea ez dakit. Nahiago dut la rosa edo grisa batez ere erabiltzen dut. Noizko Bundesligan bezala, noiz Espainiako gizonen lehenengo mailan emakumeak normaltasunez partidu bat zuzentzen? Ja dau bat bigarren B mailan. Hori da denborarekin, azken finean ere urteak pasa behar dira, froga fizikoak, partiduak ondo egin, gero ere hemengo, bigarren B mailan dagoen emakumea gaztea da. Deko 39 urte, uste dut. 29 Bundesligakoak ja ditu 30 piku. Ordan horrek ere eragina dauka. Nor da hemen bigarren B mailan dagoena? Marta Huerta. Eta lehenengo mailan Marrazain bezala, laguntzaile bezala ibiltzena? Guadalupe. Bai. Hori ere deko 31 igual, ez dakit. Gaztea da ere. Eta oso ona da. Esan nahi dut behintzat badoazela, ez da? Barrera batzuk gainditzen. Pizkanaka, hori da. Eta hori agertzen. Zeure burua horretan ikusten duzu? Oraindik. Oso gaztea naiz gainera. Oraindik. Bide oso luzea dekot horretik, beraz. Nik beti dekot, Txolo Simeoneren ikuspegia, ez? Partido a partido, beti berdina. Zesken finean, epaile baten etxairik nagusiena bere burua da. Nire burua da, limiteak edo jarriko didanak. Orduan, beti pentsatzen dut, partidu hau ondo atera, etxera joan, aztertzea, ze beti akatsaren bat beti egiten dugu. Orduan, akats horiek ikusi, aztertu, eta horrengo partiduan hobetu. Eta orduan zein da gehiagotan errepikatzen den zure akatsa? Ze hobetu behar duzuzuk? Ez dakit. Igual gehiegi hitz egiten dudala. Bai. Bueno, baina hori jokalariek ondo hartuko dute, ez? Bai edo ez, jokalarien arabera. Eta gero ere, niri asko gustatzen zait jolastea. Orduan, falta oso argia izan behar da, ni hori pitatzeko. Orduan, taldearen arabera nahiago dute kontaktu minimoak pitatzea eta beste batzuk ez. Zenbat eta talde hobea igual kontaktu gutxiago nahi. Hori da. Baina eske hori ez da nire espetxeko modua orduan. Igual Inglaterran, Inglaterran, bueno, edo Italian ja, vamos, oso onda, baina hemen hau, eraz. Amaitzeko, Arantza. Partiduz partidu joan da, baina amets bat bete beharko bazenuke edo zerbait epaile lanak utzi aurretik helburu bat bete beharko bazen du, badaukazu, ez dakit. Mundial batean egon, ero... Ez dekot. Beti
beti nahi dut gauzak ondo egitea, eta partidu batetik ateratzean, jokalariak nahiz eta txartu egin, niri ulertzea. Esatea, igual, erratu, pertsona modura ikustea, ez epaile modura. Pertsona nahiz, eskin finean, nahiz eta epaia izan ordu eta erdi batean, gero kanpora joan, batxotan gertu zait, kanpoan egotea, eta, zuzara, pasaden larun batean epaitu, ez, nire Arantxa. Ja ahaztu, ez naiz epailea, zelaitik kanpo ez naiz epailea, naiz Arantxa, fin. Arantxa, hemen, elkarrizketa honetan plazer bat izan da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.